Ongi etorriak Osasuntsu eta Pozik programara gaurkoan Maite Lazkano dugu gurekin erizaina eta elikadura orekatu bati buruz hitz egingo dugu. Maite Lazkano. Arratsaldeon. Elikadura orekatua. Barazkiak, frutak, proteina arinak, zereal integralak jatea, gero etxean sukaldatzea eta ultraprozesatuak edo azukreak ekidittea. Hori diote adituek, ez? Bai. Baina zeintzuk dira, ez, elikagai horiek, egunerokotasunean jan behar ditugun elikagai horiek? Bueno, adituek diotenez, eta nire ustez, beharrezkoak direnak egunerokotasunean izango ziren gehien bat, barazki eta fruta freskoak, eta zereal integralak, bai. Eta zereal integralak diogunean, zer da integrala? Integrala da zuntza edo fibra esaten dena, eta azkenean zuntzak egiten duena da digestioan lagundu, gero asetu sentsazioa ematen digu, eta gainera kolesterola eta azukrea odolean kontrolatzen du. Eta orduan, elikagai osasuntsua da, zuntza. Eta gero, azukrearen kontua, ultraprozesatuak ekiditzearena eta azukre gehigarriak ere ekiditzea, hain txarrak aldira horiek? Bueno, badaude azukre mota asko, baina azukre refinatuak direnak saiestu behar dira, gehien bat. Gero ja, beste azukre mota ez, baina gluzidoak direnak, horiek jan behar dira. Egunean. Eta baita igual obsesionatu gabe, ez? Behinka ere jatea ez da intxarra. Ez da ezen gertatzen. Eta noiz benka jatea izozki bat, edo Coca-Cola bat, ez bada egunero, ongi. Ez da ez gertatzen. Eta bidez, ze gomendio eman aldiogu pertsona bateri, hori, elikadura aldatu edo elikadura orekatuago bat nahi duen pertsona horreri? Nik uste, ez da logika komuna, nik adibez, esango nuke dela, egunean, 3 ordu potente egitea, izango zena, gosaria, bazkaria eta afaria, gero dagoela, amaiketakoa eta merienda, baina, 3 ordu fuerte egitea, eta gero, hidratatzea, esaten da, litro bat, 2 litro edatea egunean, eta gero, egunean, esan dudana, zereal integralak dira oso garrantzitsuak, gero proteina ere jan behar da, eta gero ere fruta eta barazki freskoa jatea. Eta gero oso garrantzitsua da, bazkarietan, jendeak igual jaten dugu jan behar dena, baina kantitate handian edo txikian. Hor Oreka bilatzea. Oreka bilatzea da gakoa. Orain badirudi dagoela modan edo, ez? Ezakit, moda guztiak dira pixkat, kaltegarriak zentzu batzuetan, ez? Baina baita ere, badago, ezakit, healthy edo, osasuntsu izatearen moda hori. Eta benetan ala da, kontziente gara, zer den osasuntsu izatea edo benetan zer den... Nik uste dut badela perfil varietatea, ez? Badago jendea, nik uste dut gaudela gizarte batean non hori osasuntsu egotea oso garantzitsua den, baina jendeak nik uste dut sartzen dela pixkat estereotipoetan, ez un poco nola ikusten gaituzten fisikoki eta bar, eta orduan badago jendea jartzen dela oso atope horrekin, eta nik uste hori igual dela gehiegi. Baina izan behar dugula logika bat komuna gure elikadurarekin, osasuntsua eta hori egunerokotasunean ondo jan behar dugula. Hori gure osasunerako beharrezkoa da eta ere gu horrela bizi behar garelako. Jaten dugunaz, sortzen gara, hori da. Gu gara jaten duguna. Hori da. Baina baita ere, fisikoki edo kanpokoari hainbeste erreparatu hori da. Eta oreka mantenduz esan dugu, Eta oreka hor dago gakoa. Mila esker, Maite, hori izan da gure gaurko atala, eta asko ikasi dugu gaur. Osasun prebentiboen elikadura orekatuaren garrantzia. Gaixotasunen prebentzioa.
Elikadura orekatua izateak laguntzen du obesitatea, diabetesa, gaixotasun kardiobaskularrak eta kolesterol altua bezalako gaitzak prebenitzea. Elikagai osasungarriek sistema immunologikoa indartzen dute eta osasun orokorra babesten dute. Energia eta errendimendu fisikoa hobetzea. Elikadura egokiak gorputzari beharrezko energia mantenugai eta vitaminak eskaintzen dizkio eguneroko jarduerak egiteko. Horrek nekearen aurkako babesa ematen du eta ariketa fisiko egiteko gaitasuna hobetzen du. Garapen eta hazkunde osasuntsua. Bereziki haurren eta neraben kasuan elikadura orekatua funtsezkoa da garapen fisiko eta kognitibo egokia bermatzeko. Era berean helduentzat eta adinekoentzat funtzio fisiologikoak mantentzeko eta zahartze osasuntsua lortzeko ezinbestekoa da. Ongizate emozionala eta osasun mentala. Elikadura zuzena animo aldartea eta konzentrazioa hobetzen laguntzen du. Elikagai batzuk, hala nola omega 3, gantz azidoek eta B vitaminek osasun mentala positiboa sustatzen dute eta estresaren eta depresioaren aurka eraginkorrak izan daitezke. Laburbilduz, elikadura orekatua osasun fisiko, mental eta emozionalaren oinarrietako bada eta bizitza luze eta kalitatezko bat izateko giltzak. Bueno, gaurkoan dieta orekatuaren garrantziari buruz hitz egingo dut. Alde batetik, erran elikagai askotarikoak hartzea oso garrantzitsua dela, ze ez dago elikagai bakar bat gure gorputzak behar dituen behar guztiak, mantenugai guztiak dituena. Orduan, barazkiak, frutak, frutu lehorrak, lekaleak, haragiak, arrautzak, arrainak, denetarik egotea gure plateretan denetarik egotea komenigarria da. Proteina, karbohidrato eta gantz osasuntsuen arteko oreka bilatu behar dugu. Proteina iturri onak dira arrautzak, haragiak, lekaleak eta arraina. Karbohidratu osasuntsuak aukeratu behar ditugu, integralak batez ere, ogi integrala eta patata bezala. Eta gantzei dagokienez, oliba olioa, aguakatea eta frutu lehorrak izango litzateke iturri egokia. Ultraprozesatuak saihestu behar ditugu, gehiegizko azukrea ere saihestu behar dugu, eta gantz kantitatea handiak eta gantz kaltegarriak ere saiatu behar gara ez hartzen ultraprozesatu hauek dituzten gaiak dira. Egokiagoa izango litzateke, etxean prestatutako torduak egitea, tokiko eta sasoiko produktuak, eta ahalik eta osagai gutxien dituzten produktuak aukeratzea. Azken finean, elikadura bizitza kalitatea eta eguneroko ongizatea baldintzatzen duen zerbait da. Aurkeztuko dugun ariketa, squat, arrunta edo squat edo sentadilla izenekoa da. Oraingoan ingo dugu barrarekin. Barrarekin teknikoagoa da eta mobilitate gehiago beharrezkoa da egiteko. Mobilitaterik ez baldin badago, behar bada errazago izaten da goblet posizioan erabiltzea kettlebell edo mankuerna bat. Baina barrarekin egiteko lehenengo gauza. Barraren altuera egon behar da pixka bat klabikularen altueran gutxi gora bera. Gero hartuko dugu eskuen zabalera, sorbaldak baino nahiko urrunago, eta sartuko gara azpian, erabat barruan. Garrantzitsua da, barraz jartzea justo trapezioen atzekaldean, bai? Hemen atzekaldean eta ez lepoan, baizik eta trapezioetan. Orduan, sartzen gara hemen, narabitzen dugu ondo dagoela trapezioetan, minik gabe, eta orain altxatu. Behin altxatu dagoenean, pauso bat atxera, orain, hankak pizka bat ireki, ikusi behatza dela pizka bat kanpornuz begiratzen, eta orain emar dugu da ukalondoak behera begira, bai, dorsalak estutu hor, fuerte, eta orain ingo dugu belauna jarraitu behar dute bigarren atzari. Eta aldegun gorputza, torsoa eramar dugu alik eta vertikalena. Behera, ikusi belauna nore ikitzen diren, bai, hor, eta orain gora. Ahal bada,
jaitsiera kontrolatua eta igoera pixka bat abiadura gehiagorekin. Ariketa hau, normalean, erabiltzen da basikoen barruan sartuko genuke, gihar asko lantzen duelako, batez ere hanketako giharrak, bai ipurdia, kuadrizesak eta gero ere torsoko muskulatura guztia, kor, sorbaldak eta gorputzezeko iaia gihar guztia. Lehenik eta behin egingo dugu iskiotibialen ariketa automasajea pilotarekin eta horretarako jakin behar dugu iskiotibialak non daude. Lehen da bizi, pelbisean dagoen zurra, iskiona deitzen dena, jakitun izan behar gara. Hemendik iskiotibialak ateratzen dira, 3 dira. Semitendinosoa, barrutik doala, semimembranosoa bai, eta kanpotik bizeps femorala. Hemen gainean, hezur honen gainean eseri behar gara. Paretan auka hori bai. Bizkarra zuzen eta nabarituko dugu albo batera baldin bagoaz, iskion bat. Beste aldera baldin bagoaz, beste iskiona. Orduan, horbean iskiotibialak esan duan bezala badaude. Eta pilota horbean sartuko dugu. Lusatuko dugu hanka, eta hor barruan izan da, minututxo bat itxarongo dugu. Hola, minutu bat pasa ondoren, kenduta, nabariko dugu nola pelbisa erlasatu den. Sakon arnastearen kontua asko zabaldu da azken garai honetan batez ere teknika berriekin, mindfulnessa, yoga eta bar, ez? Baina egia da beti egin izan den zerbait dela, terapian batez ere, zergatik, azkenean gure estresa, gure antsidadea, gure nervio sistemarekin dago lotuta. Arnasketak zer egiten du? Gure sistema autonomoan deitzen dena ez, eragiten du zuzenean. Arnasketa gure sistema parasimpatikoa deitzen dena aktibatzen du, eta horrek lasaitasuna ematen digu. Zergatik, gure sistemak bi alde dituelako, simpatikoa deitzen dena aktibatzailea dena eta parasimpatikoa, ez? Horrek konpentsatzen du aktibazio hori. Gehiegi aktibatzen bagara, arnasketa bitartez, sakon hartuaz, lasaitu egingo gara modu natural batean gainera, inolako kosturik gabe edozein tokitan egin daitekelako. Gainera, gaur egun dauzkagun baliabideekin arnasketa lantzeko erramienta pila ditugu, ez? Batez ere telefono bitartez edo ordenagailuan dauzkagun aplikazioekin landu aldugu arnasketa sakona bai txikiendako, helduendako eta baita zahartzaroan ere askotan ahaztuta daukagun gizarte parte bat delako, ez? Eta jarraipen horiek jarraituz oso erraza da edozein pertsonarendako arnasten ikastea. Hori ez dugu ikasten, normalean gure bizitzan inork ez digu erakutsi. Eta azkenean ikasten baldin badugu, nola arnasten den sakonki sudurretik, nola mantendu gure gorputzean, zenbat denbora izan behar dugun oxigenoa barnean, eta gure bizi kalitatea asko hobetu daiteke. Motelago hitz egingo dugu, motelago ibiliko gara, eta horrelako beste elementuak batzen baldin baditugu, gure gorputza askoz ere erlasatuagoa eta hobe egongo da, seguro. Eta bukatzeko, arnasketak harremana handia dauka loarekin, noski. Saiatzen baldin bagara lasai arnasten, errazago lokartuko gara eta lasaitasun handiagoaz, orduan atsedena askoz hobea izango da. Eta hurrengo gunean, energia gehiagorekin esnatuko gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.